Nafar merkatariak batez ere Frantziako portutan izanen nuke, eta Baionatik hasi eta presentzia handi izan zuten ere Arroxelako portuan. Txerioski ikertu duenak esaten du hasiera batean euskaldunekin batera, gaztelarrekin, burgostarrekin batera joan ziela, eta nolabait haien itzalpean lan egiten zuela, baina 1530ean ustet nafarrek beraien nazioa sortu zuten Brujasen ere, euskalduna zuten bezala. Batzutan esan nahi nuke nazi jentzela ere horien profila ze askotan merkatari gipuzkoarrak aurkitzen ditu Nafar burdinolen jabetzan. Batez ere Errenteritik, Hondarribitik, etorritakoak, baita Tolosatik ere, hori asko aldatzen da, segun nongoak dien merkatariek horiek ze kontaktun dauzkean Nafarroarekin eta nora jaten dien. Errenteri ingurukoak eta Hondarribikoak adiez asko Bortziritan, Tolosakoak asko Leitzaldean, Errenterikoak Goizuetan ere aurkitzen dira asko. Eta gero badago beste merkatari klase bat, merkatari nafar batzuk, familia merkatari handitatik datozenak, añuestarrak edo kruzartarrak, nazioarteko komertzioan parte hartzen dutenak eta dauzkean kontaktuekin baliatzen direnak ere Nafar burdina komertzializatzeko.